Nire izena Iñigo Zerruia da, Zerruia ezela bitzen naiz musika munduan. Abestiak konposatzen ditut, produzitu eta gero zuzenean jotzen ditut. Nire amaren lagun batek gitarra bat utzi zidan eta horrekin hasi nintzen lehenengo coverrak eta ikasten. Eta egun batean ausartu nintzen abestea eta pixkanaka abestia konposatzea. Eta orain dela urte pare bat, ordenagailuakin hasi nintzen nire maketa grabatzen. Musikalki betidanik gustatu nintzat popa eta roka, baina traparekin eta musika urbanoarekin nolabait interesatua ikusi nintzen. Eta nik esango nuke hori pop rockaren eta musika elektroniko hip-hopero edo R&B hori arteko nasketa badela nire musika. Hori saiatzen naiz aldeten heinean batzen nire pertsonaren zati bat hor uzten. Letrei dagokionez oso ondo erabakitzen dut zeri buruz hitz egin nahi duten. Diska honen kasuan familia izan da oso inspirazio iturri handia. Eta gero baita Donostitik eta hemendikan ateratzeko nahia ere asko inspiratu nau letrak egiterako orduan. Nik esango nuke nire musikarekin nire historia kontatu nahi dutela. Esperoet jendea nire historiarekin identifikatzea nolabait. Netzat Kutxaren erresidentzia salto bat suposatzen du nire ibilbidean. Pila bat baliabide eman dizkidate nire musika edo plazaratzeko eta jende gehiago hori ailegatzeko. Kutxak lokal bat ematen digu, gero Kutxa kulturren jotzeko aukera eta subentzio bat, bideoklip bat grabatzeko edo grabazio bat egiteko. Kutxaren aukera hau suposatzen du tokiaz aparte musikari batentzat espazio bat izatea bere musika garatzeko eta taldearekin ensaiatzeko aukerariko berena da. Atera berrieten diska Quarter Life nire logelan hasi zen, ordenagailuarekin eta konposatu nuen. Denbora pasa dela, erabaki nuen ja diska bat izango zala eta erabaki nuen Aritz Arregirekin grabatzea Igain estudioetan. Oso esperientzia ona izan da eta nik uste emaitza polit bat geratu dela. Eta, hor agertu zen Airaka, nire zigilua, eta beraiekin forma eman genion, ja datak finkatu genituen, eta horren arte. Nire nahia behintzat da kanpora jutea eta aldituan kontzertu gehiena jotzea. Zuzenekoetarako Andoni Etxebesterekin kontatu egin dut baterientzako, Sergio Villarrekin gitarrentzako, Maria Soriazurekin basuentzako, oso pozik beraiekin eta espero kontzertu gehiago ematea eta hor segitzea beti.